Arratsalde on, 6ak dira eta azaroko osoko bilkurai hasiera emango diogu, bai? Ohikoa dan modun, lehenengo aurreko plenoko akta daukagun hartzeko, ez zait, aktarekin zerbait komentatzeko? Ez? Ados, orduan. Bigarren puntuan, aurreko plenotik, hona eman dian dekretuen zerrenda pasa zaizue, 2543 dekretu zenbakitik, 2779 dekretura, ez dakit hauentakon batian zalantzariko galderariko badagon, bai, Jaione? Kaixo, arratsalde on. Bai, sí, en el decreto 2585 dice que se le quita a Oier Aguirresarobe como concejal de Hacienda, que se daría cuenta en el Pleno. Entonces, desde el 1 de noviembre no hemos tenido concejal delegado de Hacienda. ¿Y quién va a ser? Alkatetzak hartu berreskuratu du delegazio hori eta aurrekontuen negoziaketan ikusi dan bezala zuzenean momentuz behintzat alkatetzatik egiten ari ga ogasuneko lanketa guztia. Bai. Bale. Hirugarren puntua pasako ga, honek badu dekretu batekin zerikusia, antolaketa batzordean esango nuke edo tokiko garapen batzordean aipatu genula, Beterri Buruntza mankomunitateak egin du kontratu bat egin du, gizarte bazterketa egoeran dauden, edo arriskuan egon daitezkeen pertsonak gizarteratzeko, merkatuan berdeguneak hiriko espaloiak eta kontserbatzeko kontratu marko bat Beterri Buruntzak egiten du eta gero herri bakoitzak, nahi dugun herri bakoitzak, nolabait ere gehitu egiten gea kontratu hortara, bai. Erabaki hori pleno erabaki bat zan, nahiz eta kontratua Beterri Buruntza mankomunitateak egin, herri bakoitzak berretsi egin behar genuen gure, kontratua edo gure akordioa pleno bakoitzean, o gure, herri bakoitzeko plenoan, baino datak ziala eta asko atzeratzen zan gaur arte itxoitea, orduan alkate dekretu bidez egin genuen akordio hori sinatu genuen, horren berri eman zitzaizuen, batzorde informatzailean, eta gaur, legeak esaten duena jarraituz, horren berri ekartzen dugu honea, bai, plenoa edo osoko bilkurako kide guztiak jakinaren gainean egoteko, bai. Ez dakit honen inguruan zerbait aipatzeko, bale, aurrera orduan. Laugarren puntuan, Hernaniko hirigintza planeamendurako arau subsidioaren berrikuspenaren testu bateginaren katalogaren lehenengo aldaketaren behin betiko onarpena litzateke eta Ainarak azalduko digu puntua. Bai, kaixo. Aurrekoan batzordean aipatu diatzuen moduen, berez, ondare historiko, arkitektoniko eta urbanistikoen, ikuspegitik babestutako elementu batzuk berrikusteko, testua da, hau eguneratzeko, eta hemen, hartutako erabaki danak azterketa teknikoen eta ondare kulturalaren eta ingurumen helburuen arteko orekan oinarritzen dira, badakizue, talka bat badagoela ondareen artean eta ingurumen, sailaren artean, helburu desberdina dekielako, baina saiatu gara, tarteko bat eta oreka bat, lantzen. Hemen agertzen jatuen puntu nagusienak, batez be, katalogatik kentzea, hiru zubi dagoeneko bi jausita dazenak, Karabeleko zubia eta Elorrabiko zubia, eta beste bat, erdi jausita dagoena Osinagako zubia. Eta baita presa batzuk deskatalogatzeko, tartekoa be bai Ereinosuko zentral hidroelektrikoarena. Eta gehituko duguna katalogora, edo hori proposatzen dana da, Zikuñagako kaperaren fatxada. Ez dakit duda, zalantzarik badekozue, behin hemen erabakia hartuta, aldaketak Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean argitaratuko zien, eta gero akordioak Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari bidaliko jakozen. Ez dakit honekin zalantzarik. Bai, Elkarrekin Podemos, Lourdes. Kaixo, con respecto al puente colgante, al de Osinaga, que nos alegramos de que empiecen por fin los trabajos, porque era un puente muy, muy utilizado y tal. Y varias veces se ha comentado aquí que, el principio de todo esto fue que un coche golpeó. No sabemos si el seguro de ese coche todavía podemos sacar algo de dinero de ahí o no, o si tiene alguna responsabilidad o no. Eso por un lado. Y con respecto a las presas, como hemos visto que había diferentes informes, hemos pedido también una opinión técnica. Entonces nos han dicho, o sea que remarcar, y luego lo quiero poner aquí, que en el informe habla de hacer fotografías y nos especifica que aunque no quede o sea, no queda claramente que sean fotografías científicas, En el informe que nos han dado nos indica que tienen que ser fotografías científicas, que no es lo mismo. Y después también nos proponen hacer un levantamiento planimétrico. Y en nuestro informe nos sugiere que sería mucho mejor, de lo bueno, mejorar un poquito y que consideremos la posibilidad de hacer modelos fotogramétricos, que es como se está trabajando ahora, que es fácil de hacer y que, bueno, que va a quedar ya digitalizado. Y después, pues que a ver dónde lo vamos a guardar, porque algún día se digitalizará el archivo, ahora solo tenemos lo medieval, pues que sería también un momento de dejarlo ya digitalizado y pensar en dónde lo vamos a guardar, solo por aportar un poco. Bai, kuestio oso teknikoak planteatu dituzu, gure, udaletxeko zerbitzu teknikoen esku jarri zuek egindako kontrastea eta aztertuko da. Bai, guk hemen erantzun bat emateko gaitasunik ez daukagu, kuestio oso teknikoa direlako, bai. Besterik honen inguruan, bozkatzera pasako ga ordun, arau subsidiarioaren berrikuspenaren testu bateginaren katalogoaren lehen aldaketaren behin betiko onarpenaren aldeko botuak. Aho batez onartzen da. Honekin, 2025 urteko plantilla organikoa eta lanpostu zerrendaren onarpenera pasako ginateke, bai Hernaniko udalari dagokiona eta baita Ereñozuko tonki entitate txikiai dagokiona. Bai, hau, azkeneko antolakuntza batzordetik pasa genuen eta diktaminatu genuen, gaur, udal talde bakoitzeko bozeramaileei komentatu dizuet, akats bat badagola eta postu batean hizkuntza eskakizuna, kasu hontan partaidetza teknikariaren lanpostuan hirugarren hizkuntza eskakizuna jartzen duen tokian laugarren hizkuntza eskakizuna jarri behar dula, bai. Hau delako maila hortako teknikariak daukaten hizkuntza eskakizuna eta batzordean bertan ere aipatu zan kirol dinamizatzailearen kasuan ere aldaketa hori egin zan, bai. Akats bat izan da, ez da batzordean egin, ez dala diktaminatu, bai, proposatzen duguna da diktaminatu zen dokumentu hortan aldaketa hau txertatzea eta aldaketa honekin bozkatzea. Bai, zait, gaiaren inguruan zerbait aipatzeko, zuzenean bozketara pasako ga ordun. 2025 urteko plantilla organikoaren, bai, Hernaniko udaleko eta Ereñozuko toki entitate txikiko plantilla organiko eta lanpostuen zerrendaren onarpenaren aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos udal taldeak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak Euskal Sozialistak udal taldearena. Hortaz, bai Ereñozuko eta bai Hernaniko udaleko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendak onartuak gelditzen dira. Honekin, seigarren puntura pasako gea, 2025eko aurrekontu orokorraren espedientea onartzea litzateke, hau ere, Hernaniko udalari eta Ereñozuko toki entitate txikiei dagokionez. Sarrera modun pixkat, aipatu aurten lehenengo aldia dala aurrekontu proposamena edo aurrekontu espedientearen onarpena azaroan egingo deguna, beti abenduko plenoan egin izan dugu. Bai, kontu hartzailetzatik, komentatzen ziguten azaroan egiteak, onura bat ekartzen zula, gaur behin-behineko onarpena ematen diogunez, jendaurrean erakusgai jarri behar dalako, eta behin betiko onarpena emateko epe batzuk zaindu edo, errespetatu behar dialako, ez? Azaroan behin-behineko onarpena ematearekin, urtarrilean hasierarako jada behin betiko onarpena emateko moduan izango ginake, horrek esan nahi du 2025eko aurrekontua urtarrila hasieratik ejekutatzen hasteko gaitasuna izango genukela edo aukera izango genukela, bai? Honek, lan asko eta dinamizatu ditzazke, bai. Hala egin dugu aurten lehenengo aldiz, lan gogorra izan da, ze erritmoak ere, abenduan onartzen genitunean, baina azkarragoak izan dira, orduan, bai, udal talde guztiei, eskerrak eman nahi dizkizuet, egindako esfortzuangatik eta erritmo hontara egokitzeagatik, bai, esan genuen prozesu hau eginda balorazioa egingo genula, datorren urtera ere begiratzeko edo kalkulatzeko, zer hobetu daiteken, baino denen esfortzuei esker hemen gaude azaroko plenoan espedientea onartzeko prest. Bai. Aipatu prozesua nola izan dan, udal gobernu taldeak urriaren 31an aurkeztu zuen bere aurrekontu proposamena, udal talde guztiei egindako aurkezpena baita publikoki ere, Azaroaren 14 arteko epea egon zen udal talde guztiek, aurrekontu proposamen horri emendakinak egiteko, hala egin zituzten udal talde guztiek, eta azaroaren 14tik gaur arte, Ze gaur arte izan da, negoziaketa prozesuan egon gea, gobernu taldea eta gainontzeko udal talde guztik. Bai, esan 2025eko aurrekontuari dagokionez, 42.653.000 euroko aurrekontua izango dala, 2024koakin konparatuta badula 11%ko igoera bat, 4,5 milioi gehiagokoa, eta zerikusi handia badula, diru ingreso iturri nagusia dan udalaren aldundiak bideratzen duen foru funtsak, bai? Honek 2,9ko igoera edo izango dula aurreikusi baitute, bai? Datu zehatzetan sartu gaitezke igoera aurrekontuarena, baino gastua arrunta ere igo da, 3%koa, igoera izan da, tartean pertsonal gastuak dirala eta hainbat kontratu ere eguneratu egiten dira, eta zorionez kontratu horien eguneraketetan, lan hitzarmen kolektiboak ere aurreikusten dira, eta horiek langileen hobekuntzak dakartzate, tartean jarduera fisikoko sailean, sorosle eta monitoren kontratuan. Sarreren igoeran zerikusi handia dauka 2025ean exekutatzen hasiko geala Galarretako sistema orokorra, eta hori bertako jabeek egin beharreko, aportazio ekonomikoa da. Bestetik aipatu, kulturara ere bideratutako diruak 12ko igoera izango dula, eta gero bestea badala ere, aurrekontu honen helburua edo proiektuaren helburua, gobernu taldeak aurkezten dunean, badala aurreko urteetan martxan jarri dian zerbitzuak mantendu eta martxan hasi ditugun zerbitzu berriak indartzearena, ez? Inbertsioan ere bada ekipamentu berriak ere sortzearena, eta hortan izango da, ez? Kontuan hartu behar dugu 2025 ere izango dala legegintzaldi erdia markatuko duen urtea ere, eta honek ere, aurrekontu honek ere, udal gobernu taldeak legegintzaldi hasieran aurkeztu zen gobernu programa betetzen jarraitzeko bidea edo, egitasmoak jasotzen ditu, bai. Eta beste helburuetako bat eta ildo nagusietako bat bada Hernani Burujabe lantzen ari dan ildo estrategikoetan sakontzen jarraitzea. Bi puntu nabarmentzearren elikadura burujabetzan egindako, inbertsioa, besteak beste lehen sektorera bideratutako dirua bikoiztu egingo dalako, eta bestetik bigarren ida balitza bada, herritarren partaidetzai dagokionez ere, dinamika horietan ere sakondu egingo dalako. Bai, hemen aipatu, negoziaketak aipatu ditut, esan, pasaden ostegunean antolakuntza batzordean aurrekontu proposamena diktamenatu genunean oraindik ere negoziaketa guztiak egin gabe zeudela, orduan testu bat, diktaminatu genula, baina gaur negoziaketen ondoren testu hori aldatu egiten dela, alderdi desberdinekin, udal talde desberdinekin egindako negoziaketak nolabait proposamen horri inkorporatu behar zaizkiolako. Laburpen bat egingo dut, ez dut, puntuz puntu ez ditut laburtuko, kontu hartzailetzari eta idazkaritzari dokumentu horiek pasa zaizkie ja testuetan eta dokumentazioetan, txertatu ditzaten. Esan, akordio hauek kontutan hartuta, hasierako aurrekontu proposamenean 246.000 euroko aldaketa egingo dala, eta aldaketa hauek jada sortuak dauden partidak gehituz edo berriak sortuz egingo dala, eta, nolabaiteko, enkajea edo egingo dala inbertsioak gobernu taldea izena duen partidatik jasota. Bai, esan bezala, aldaketa hauek gaurko dokumentazioan jasoko dira, aktaren ere jasota gelditzen da, eta honekin egingo duguna da udal talde guztiei, ronda iriki, bakoitzak bere, ekarpenak eta dagokionak komentatzeko. Bai, txikitik handira hasiko gara, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, eskerrik asko. Analizando el presupuesto del 2025, hemos visto que prácticamente hay una única inversión, que es la intervención que se va a hacer en Galarreta. Inversión que vemos necesaria, pero hay otras muchas que también lo son y se han dejado un poquito de lado. Por ejemplo, la renovación de las tuberías del barrio de Liceaga, que ya se había guardado un dinero para ello, pero no se ha ejecutado, que se hará en el 2025. Tomando en cuenta la ejecución del 2024, el margen de ejecución, una vez más, ha sido bastante bajo. Hay inversiones para las que se ha consignado dinero, pero que no se ha hecho nada durante todo el año. Nuestro grupo político ha negociado 10 propuestas, de las cuales 9 han sido aprobadas total o parcialmente. Hemos pedido que se arreglen las aceras de Liceaga. Se han hecho pequeñas intervenciones, pero aún hay muchas zonas que no cumplen con la accesibilidad. La primera intervención, como he dicho, se hará sustituir las tuberías, que es el mayor problema que tiene el barrio, con el dinero del ejercicio del 2024, que es una demanda del barrio. Las aceras ya llegarán, esperamos que más pronto que tarde. Hemos pedido que se pongan en marcha las acciones necesarias que salieron de las conclusiones del anterior estudio del mapa del ruido, realizado hace ya 4 años. 4 años en los que no se ha tomado ninguna medida, solo meter ese estudio en un cajón. Ahora se ha actualizado porque tocaba y tras el análisis se pondrán en marcha las medidas que sean necesarias. Eso es lo prometido. Hemos solicitado también ayuda para la asociación Catueche de 2.000 euros para pagarles o cederles un local para guardar sus cosas, ya que actualmente muchos de los elementos necesarios para realizar su trabajo totalmente voluntario los tienen en sus propias casas. Dada la labor tan importante que realizan, bien se merecen alguna ayuda como se hace con otros grupos del pueblo. El equipo de gobierno se ha comprometido a buscar algún local para este cometido. Hemos vuelto una vez más a pedir ampliar las zonas coexistenciales. Hernani tiene que ser un pueblo para las personas y no para los vehículos. En principio, estudiaremos con el equipo de gobierno y los técnicos un lugar donde se pueda semipeatonalizar. Se va a naturalizar la calle Elcano, poniendo alcorques corridos, pero nuestro grupo va un poco más allá y hemos pedido que se naturalice la zona de la manzana que crean las calles La Chumbe, Elcano y Anciola, uno de los puntos de más afluencia de tráfico y que no cuenta con casi ninguna zona verde. Para esto se destinarán, aparte del presupuesto que ya había, 50.000 euros más. Tenemos una partida para reforzar el pintado de bancos y barandillas. La verdad que hay mobiliario urbano en muy malas condiciones y esta dinámica de dejar que las cosas se pudran hay que cambiarla. También hemos pedido un refuerzo en limpieza de las calles con la fregadora o con agua a presión para quitar la suciedad de muchas calles y barrios de Hernani. Nuestras adolescentes se cuentan con pocos lugares de ocio. Hay parques para niños y niñas, pero hay una franja de edad a la que tenemos que ofrecer también espacios de ocio. Para ello hemos propuesto un parque pump track, que ha sido aceptado de buena gana, para lo que se destinará una partida de 80.000 euros y, junto con los equipos técnicos, se buscará la mejor ubicación. Hemos pedido la ampliación de las fechas de los udalekus abiertos municipales para los meses de agosto, vacaciones de Navidad y Semana Santa. Esta propuesta no ha sido aceptada. La respuesta ha sido que para esto ya hay una oferta privada, una oferta que no todas las familias pueden asumir económicamente. Un año más hemos pedido que se ponga un ascensor que cumpla con la accesibilidad en Goizeguski. Para llevar a cabo esta propuesta hay que hacer mucha obra civil, ya que donde está actualmente no se puede hacer dicha mejora. Pero bueno, en el 2025 por fin se acometerán las obras de tejado, terraza y ventanas tantas veces demandadas por nuestro grupo político. Dichas obras presupuestadas en el 2024 y que tampoco se había ejecutado. Por último, queríamos trabajar en impulsar el modelo de vivienda cooperativa. Sobre esto, el grupo Echegura lo tiene dentro de sus puntos de acción. Esperamos que el ayuntamiento impulse haciendo campañas informativas sobre los diferentes modelos de política de vivienda y no solo lo deje en manos de un grupo de hernaniarras. Este equipo de gobierno se tiene que poner seriamente a trabajar sobre el problema que hay respecto a la vivienda en Hernani. Estas han sido nuestras propuestas que, como decimos, total o parcialmente han sido aprobadas. También en años anteriores hemos recibido muy buenas palabras del equipo de gobierno, por ejemplo, la barredora eléctrica, la famosa barredora eléctrica aprobada en el 2018 y que aún no ha llegado a Hernani. Por otro lado, estamos sorprendidas de que peticiones realizadas por nuestro grupo político, por ejemplo, naturalizar las calles, que siempre lo pedimos en todos los presupuestos, se estén gestionando, pero no se nos haya comunicado ni pedido nuestra opinión. Creemos necesaria una mayor comunicación. Por esto, vamos a dar un voto de confianza a este equipo de gobierno y damos nuestra aprobación a estos presupuestos. Eso sí, pediremos reuniones periódicas con orden del día para hacer seguimiento de estas propuestas y de todas las anteriores que se han quedado por el camino. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jaione. Euskal Sozialistak, Ricardo. Bai, arratsalde on guztioi. Primero, para comenzar, a nosotros nos gustaría hacer hincapié sobre todo en los acuerdos. Creo que ha habido una buena sintonía a la hora de hablar de los presupuestos, a la hora de hablar de las enmiendas, creo que además por las dos partes, y nos gustaría hacer hincapié sobre todo en eso. Es cierto que no compartimos el mismo proyecto político, hay partidas que que no compartimos, pero no creo que eso tenga que ser óbice para no poder conseguir acuerdos y creo que con esta negociación de presupuestos se ha conseguido. Nosotros en nuestras enmiendas hemos pedido cosas como, por ejemplo, hacer un estudio para reurbanizar la calle Sagastialde, que, como todos sabemos, tiene un problema de tráfico bastante importante donde los conductores muchas veces van o vamos demasiado deprisa para esa calle. Es una zona además donde está la Haurreskola y donde pensamos que podemos conseguir alguna solución. Hemos pedido también que el parking de autocaraván, de caravanas que tenemos en Aritzeta, Aritzeta, bai. Bueno, el parking de autocaravanas que tenemos sea también no solamente para turismo, sino también para los residentes en Hernani. Pedimos también hacer un estudio para recoger el agua de lluvia del polideportivo, pedimos cargadores eléctricos, solicitamos también que el autobús que va hasta Picoaga, el ayuntamiento se haga cargo de esa competencia que es exclusiva del ayuntamiento. Hemos solicitado también que en la parada de autobús se hiciera o se pusiera una marquesina o una especie de techadumbre, techo, tanto para los clientes como para los taxistas. Hemos pedido también una partida para fomentar el uso de los taxis en Hernani, que creo que tenemos un problema importante. También hemos pedido el reasfaltado de Chillida Pasealekua, que pensamos que tiene unos socavones importantes y pensamos que hay que hacer una actuación especial en ese sitio. Y una campaña también de desratización en Hernani especial y además es la última, disculpad, solicitamos también una partida específica para sufragar los gastos de funcionamiento de las asociaciones de vecinos de Hernani. Como digo, creo que hemos tenido una buena sintonía, creemos que hemos llegado a unos acuerdos interesantes, porque no solo no es que algunas partidas se hayan aceptado, sino que creemos que otras o se van a gestionar quizá de otra manera, no con las cantidades que solicitábamos, pero sí estamos bastante satisfechos con lo que hemos conseguido. Algunas no hemos conseguido, como es lógico, porque es una negociación, pero la mayoría sí. Para dar algún ejemplo de esto, se ha tomado, por ejemplo, el compromiso de estudiar el tema de la parada de taxis. También se va a hacer un fomento de un teléfono público para los taxis. ¿Qué más? El tema de las aguas de lluvia no va a ser aguas de lluvia, pero se va a hacer un estudio para, por ejemplo, recuperar el agua que desborda de las piscinas para su reutilización. Entonces, consideramos que aunque haya esas diferencias que nosotros consideramos que para el proyecto político son sustanciales y es lo que nos impide votar a favor de este presupuesto, si queremos hacer hincapié en la buena sintonía que ha habido y en los acuerdos a los que hemos llegado. Eskerrik asko, Ricardo. EAJ taldea, Andoni. Yo en la misma línea que ha estado comentando Ricardo, yo propondría que todos los años se negociaran las enmiendas en noviembre, porque toda mi vida política se ha negociado en diciembre y no hemos tenido más que problemas, y por una vez que se negocia en noviembre, joder, hemos llegado a acuerdos. Es asombroso. O sea que recordar que el año que viene vuelva a ser en noviembre. Nosotros hemos presentado 13 enmiendas, una era imprescindible para plantearnos la posibilidad de votar a favor y el resto, tenían diferentes importancias. Es verdad que no conseguiremos, creo que, llegar a acuerdos en el tema del mantenimiento de la moneda X o en las subvenciones que hay a colectivos supramunicipales o cómo se gestionan las ayudas a productores. Pero, durante la negociación se han dado diferentes circunstancias que han hecho que nuestro voto vaya a ser completamente diferente al de otros años, ¿no? ¿Y qué diferencias hemos visto entre la negociación de este año y la negociación de otros años? Pues que vamos a poder analizar los datos públicos de diferentes sistemas de recogida de residuos y vamos a poder compararlos. Se va a poner en marcha una mesa de trabajo formada por técnicos y cargos públicos para el primer trimestre de 2025 y vamos a trabajar también para intentar reducir la fracción resto y cumplir con los principios de cero zabor. También se nos ha aceptado una enmienda por la que se hará un estudio con el que se abra la posibilidad de hacer peatonal el tramo de Cinconea que está entre Kutxa y Anexo. Y si este estudio que se va a hacer en el primer trimestre de 2025, pues bueno, expresa que puede hacerse peatonal. Primero se hará una actuación muy leve para ver realmente cuál es el efecto que va a producir ese hecho. Esta enmienda iba a nuestro programa electoral. Otra de las enmiendas que también se nos ha aceptado es que se ha solicitado tomar decisiones para reducir el exceso de ruido en el casco, producto de la limpieza viaria antes de las 8, y se va a analizar si la puesta en marcha de barredoras y sopladoras eléctricas soluciona el problema, y si no es así, se estudiará una nueva organización horaria para el casco. Se nos ha aceptado también la enmienda en la que solicitamos un concurso de ideas para el futuro parque urbano que va a surgir del desarrollo urbanístico que se va a realizar entre Atsietas y las vías del tren. Se hará cuando urbanísticamente se pueda actuar en esa zona. Durante la negociación también, en una de las enmiendas, trasladamos nuestra preocupación por la gestión del tráfico en la Florida, una vez desarrolladas las zonas que se encuentran a ambos lados del túnel, del pequeño túnel que pasa por debajo de las vías. Nuestra enmienda proponía un estudio en profundidad para buscar nuevas salidas. El Gobierno municipal nos ha indicado, nos ha asegurado que ya se está buscando. Y, por último, hemos presentado una enmienda para que Goiz-Eguzki, en la pista inferior donde hoy hay unas máquinas para hacer ejercicio, se cierre y sea un espacio cerrado que sirva como local multiusos para los mayores. Además, en su entorno se podría ubicar el ascensor que unirá el casco con el puerto de Izacho y que también daría servicio al acceso de los mayores a este espacio multiusos. Se hará un anteproyecto para definir mejor el espacio y asociarlo con el ascensor. No vamos a negar que la aprobación de algunas de estas enmiendas nos ha generado extrañeza por la cantidad de años que nos han dicho que no, y alegría, aunque nuestra petición también haya tenido que ser matizada un poco. Nosotros seguimos trabajando con nuestras aportaciones para intentar mejorar la calidad de vida de las y los hernaniarras, y a la vista de todo lo expuesto, este año vamos a votar a favor de las cuentas de 2025. O sea, que se mantenga la negociación en noviembre. Por favor. Eskerrik asko, Andoni. Azken komentario horrekin reflexio batekin hasi nahiko nuke, eta da, akordioetara iriste ganean harridura transmititzen ari gagu. Eta uste dut, mesede oso gutxi egiten diogula gure buruari, akordioetara iristen gean momentu hori, salbuespen bezala aipatzen dugunean. Nik beti esaten dut udal hontan, erabakien ehuneko, ez dauka datu, laurogei, laurogeita bosta aho batez hartzen dugu. Egia da aurrekontuetan, aurten, babes zabala izango dutela aurrekontuek eta poztekoa da noski, baina uste dut gure buruari kalte egiten diogula harridura bezala egiten, ez? Gure lana hori dalako eta honek gehiagotan eman beharko lukelako, ez? Eta zer aldatu dan ez dakit, EH Bildu taldea eta gobernu taldea pozik gelditzen da lanketa honetatik, konparatu beste urteetan. Ziur aski denek aldatu dugu zerbait, nere sensazioa da zenbait barrera udal talde batzuk puskatu egin dituzuela, ez? Ze lanketa proposamena berdina izan da azken urteetan, hainbat gauzetan, aipatu danean urteetan eskatzen goaz eta ez da egin, lehengo urteko dokumentua revisatu ditzagun, lehengo urteko dokumentutan gobernu taldeak zer proposatzen zuen eta ordun ezetz esan zan eta gaur bai, nere sentsazioa eta poztekoa da barrera batzuk puskatzen ari diala, ez? Denetan ados ezin dugu egon? Ez, bestela ez ginake indar politiko desberdinak izango, ez? Hoi, Ricardok esaten zuen moduan, horrek, aldeko bozka ematea, ekiditen du, pena da. Nik uste dut, gaur aurten benetan aukera handia zegoela aho batez onartzeko aurrekontu proposamena, ze oso gertu gaude, ez? Badaude, aipatzen duzue puntu batzuk, ekidin egiten dutena hori eta ezin dezuenak, ez? Ziur nago iritsiko dala momentua. Ze aurten P N V-k barrera bat, puskatu du, eman du pausoa eta etorriko da, eta benetan, poztekoa da, ez? Gure lanketa zein izan da prozesu hontan, urtero izaten dan bezala, proposamen guztiak eta benetan oso serio aztertzen ditugu, udal talde bakoitzak egiten dituen proposamenak, eta batez ere proposamen horiek egikaritzeko aukera, bai, egingarritasuna. Proposamenak batzuk asmoak izaten dira, guk kontraste teknikoak egiten ditugu ikusteko benetan hori aurrekontuan jasotzea erreala dan edo ez, bai? Eta kasu batzutan adierazi dugu, eske ez da erreala edo aipatzen dituzuen zenbakiak ez dira erreala, kontrasteak egin ditugulako. Baina, bueno, asmoetan eta askotan, iritsi gea erdipuntura neurri gehienetan. Beste batzutan argi ikusi dugu, iritzi desberdintasunak zeudela, ez? Maila desberdinetako akordioak izan dira, alderdi Euskal Sozialistak udal taldearekin eta Elkarrekin Podemosekin neurri oso zehatzak izan dira, PNV-rekin egindako edo A J-rekin egindako lanketan, lanerako edo elkarrekin lan egiteko konpromisoak izan dira gehiago neurri zehatzak baino ere egon diala, eta gu beti egon gea prest eta gainera jakin, iaz egin genuen moduan aurten ere idatziz planteatu ditugula, alternatibak, idatziz negoziaketak eta idatziz udal gobernuak beregan hartzen zituen konpromisoak ere. Aurten, erantzun ona izan da eta hor gelditzen dira sinatuta eta norberak ere gure konpromisoak hartuta egiteko. Aipatu detena, uste dut, gaur poztekoa dala, ez dakit azaroa dalako edo ez dalako, nik ez nuke hainbeste sinplifikatuko, nik esango nuke, beste irekitasun eta borondate bat egon dala, barrera batzuk puskatzeko eta negoziazio hauetara iristeko. Eta espero detena, legegintzaldi hontan urtero errepikatzea hau, uste delako denentzako hobea dala. Bai. Ez dakit zerbait esateko badaon, ronda irekiko dugu, Euskal Sozialistak udal taldeak bai. Eskaera eta galderetarako utziko dugu, bale, Elkarrekin Podemosek ez, E A Jk, Andoni. Todos yo creo que hemos trabajado duro para intentar llegar a, primero para preparar enmiendas en 14 días, estudiar presupuestos y preparar enmiendas, y luego para buscar resquicios entre que más que tirar barreras o que alguien ceda su espacio, eso es intentar buscar grietas por donde podemos intentar llegar a acuerdos, ¿no? O por lo menos intentar aclarar situaciones. O, bueno, yo creo que todos hemos trabajado, yo creo que hemos mirado los presupuestos y las enmiendas con otro talante, no sé por qué, no tengo ni idea por qué, pero los resultados saltan a la vista. Hay 1, 2, 3, 4 formaciones políticas y 3 van a votar a favor. Yo creo que todos hemos cedido algo, todos hemos trabajado y, bueno, a ver si hay suerte y se sigue así otros años. Hala izan dadila eta bakoitzak akordio horretan hartu ditugun konpromisoak betetzeko gaitasuna izan dezagula eta esan deguna, ez? Akordio horietan ere aipatzen genuen, adostutako puntu bakoitzan ere askotan ez zan aurrekontua onartzea bakarrik, baizik eta elkarrekin lantzea eta elkarrekin adostea, ez? Hala izan dadila eta behintzat 2025 urtea oparoa izan dadila zentzu hortan, bai. Honekin bozkatza pasako gea, 2025eko aurrekontu orokorraren aldeko botuak. Ia, ia, beira, aho batez esatea joala. EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos udal taldeak, kontrako botuak, kontrako botorik ez dago, eta abstentzioak Euskal Sozialistak udal taldearenak. Zorionak denei, lan asko daukagu 2025erako, baino ziur, beste abiapuntu batekin abiatzen geala. Bai. Honekin azken puntura pasako gea, eskari eta galderetara, Euskal Sozialistak Maria Jesusek eskatu du, ez dakit beste, eskaera eta galderarik beste udal taldeetan badagon. Eskaera eta galderarik, ez? Bale, Maria Jesus. Arratsaldeon, zorionak denori lanagatik. Ta, bueno, ni hitz egingo dut, giltza gordetzeko zerbitzuari buruz. Uste dugu, 75etik gora, dituen pertsonentzat zerbitzua, aldaketa bat eskatuko genuke. Ez dut, ipini emiendetan ez dudalako gasturik, azalduko dut. Gizartea zahartzen ari da, denok badakigunez. Orduan eskatzen dugu, giltza zerbitzuko gordetzeko zerbitzua, behera. Esan nahi dudana da, 75eko pertsonek urtetik gora ja, aukera hori edukitzea. Pentsatzen dugulako, beharrezkoa dela. Eta ere, eskatzen dugu, desgaitasun dituzten pertsonek, ere, zerbitzu hori, eskatzea aukera izatea. Eta, kasu honetan ez daukat, zalantza daukat, Mertxe Gómezekin hitz egin nuen eta esan zidan, a ber, itxoin, urte berdinekin izan behar zirela, baina bueno, hori ez daukagu argi, 55etik gorakoak edo, bueno, eta hori, ez dugu emendak sartu, ez daukadalako gasturik. Eta hala ere, niri esan zidaten, informazioa ez dagola zabalduta. Mertxerekin hitz egin nuenean duela hilabete bat, esan zidan, eskutitz batzuk bidali zenituela, helduentzat, informazioa emateko. Baina, uste dugu, beste modu batera, egitea posiblea izango litzatekeela, hobea izatea. Ados, aipatu giltzak udaltzaingoan gordetzearen zerbitzua berria dala, udala hontan jarri dala martxan, eta pixka bat bai zala ere ez genekin, zenekin topatuko ginen, ez? Orduan martxan jarri behar da ere ikusteko, ze eskaera maila dagon, erabaki berriak hartzeko, ez? Aipatu dituzunak, aztertu daitezkenak dira, esan bezala udaran martxan jarri zan zerbitzu bat da, eta balorazioa egin behar da, proposamenak jasotzen dira. Gero, zabalkundearen inguruan, hau publiko egin genunean, ikusi genuen udaran zabalpen hortan jende asko ez zala ohartu, eta 75 urtetik gorako kolektiboari informazioa iristeko modurik onena karta personifikatu bat zala. Bai, hori baino, bitarteko hoberik ez zitzaigun okurritzen. Bai, orduan, bakarrik erroldatuta zeuden 75 urtetik gorako pertsona guztiei, Zerbitzua eskaini, zerbitzua aurkeztuz, eskutitz bat bidali zitzaien eta horrek emaitza izan du. Ze hori bidali degunetik eskaerak igo dira, bai. Hala ere, hoi da, zerbitzu berria da, baloratu egin behar dira eta aipatu dituzunak ere, tartean, bai. Ez dakit besterik badan aipatzeko, ez? Ba, honekin hementxe utziko dugu azaroko plenoa. Eskerrik asko.